Kaixo, egunon. Gaurko jardunaldia, Ekonomisten Euskal Elkargoko Euskara komunitateak antolatu du, eta Euskararen normalizaziorako bidean egindako aurrera pausuak erakustea da jardunaldi honen helburua. Bide honetan, iaz pausu esanguratzen eman zuen Elai enpresak. Merkataritza erregistroan kontuak lehen aldiz euskara hutsean erregistratu ostean. Hainbat urte iraunduen prozesu bat izan da, eta gaur gurekin daukagu Kristina Elkoro, hori pixkat esplikatzeko, eta eredugarri izateko pixkat. Kristina, guzti zaitut kasua kontatzen, eta gero galderatxo batzuk ingizitzugu. Osan, no? Bale, ba. Kaixo, egunon. Azalduan bezala nik Kristina Elkoro naiz, Elai taldeko kontseilari delegatua, eta iaz 2023an urratz garrantzitsu bat eman ginoan gure euskalduntze edo euskara lan egite bidean, eta gaur horri buruz hitz egingo. Dana dela eta pixkate kokatzeko gure dugu ezautzeko, gure enpresa eta gu ezautzeko sarreatxo bat ingot eta nor garen azalduko. Elai metalezko, oinarrizko piezak ekoizten dituen enpresa bada. Gure piezak metalezkoak dira, baina konplexuak dira. Eta mundu mailan erreferentea gara mota honetako piezak ekoizten. Horrez gain, gaur egun talde bagara, talde industrial bagara, familia enpresa bagara, eta Euskal Herrian errotuta gaude. Piezen ekoizpenerako erabiltzen dugun teknologia, ebaketa zehatzaren teknologia da. Hori teknologia suizarra da, estanpazio teknika bat da, teknika berezi bat da, eta bermatzen ditu zenbait ezaugarri, piezetan zenbait ezaugarri, adibidez, lautasuna. Orain urte batzuk ere beste jarduera bat barneratu ginoan, plastiko injekzioa, eta horrez gain gure piezei akaberak emateko bestelako jarduera batzuk ere barneratuta dauzkagu. Lixatze prozesuak, piezen garbiketa prozesuak, eta abar. Laburki Elaiko historia azaltzeko, Elai 1975 urtean sortu zen, Antzolako herrian, garai haietan forjatutako piezen mekanizazioa zen jarduera nagusia, baina 1970an ebaketa zehatzeko teknologiarekin, teknikarekin hasi ginen ekoizpen prozesuan. 1987an plastiko injekzioa barneratu ginoan, jarduera berri bat, beti ere plastiko injekzioa metalezko plastikoen gain, hau da gain moldaketa bat bezala. 2000 urtean salto eman genuen Amerikara, konkretuki Mexikoko herrialdera, eta Zelaiako hirian planta bat ireki genuen, eta 2013 urtean salto barri bat eman genuen, urratz barri bat eman genuen, eta Txinan planta bat zabaldu genuen, Kunshan hirian. Laburki azaltzeko gaur egun Elai zer dan, jarraitzen dugu familia enpresa bat izaten, Euskal Herrian errotutako enpresa bat gara, aldi berean enpresa globala gara, 3 kontinentetan gaude, Europan gaude, Amerikan gaude eta baita ere Asian, 645 pertsonak osatzen dugu, 645 pertsona inguruk osatzen dugu taldea, eta gaur egun guztira urtean 1 milioi inguruko fakturazioa daukagu. Eta nola banatzen da herrialdeka? €150 Europan, zehazki Euskal Herrian, Antzolan dago, gure fakturazioaren €150, 50 milioi. Langileak 220 inguru gaude Antzolan. Mexikon 140, langileetan aldiz 360 inguru, gehiago. Asian gure fakturazioan 110 daukagu eta langileak 35, eta guztira esan bezala 650 langile pertsonak osatzen dugu taldea eta 1 milioiko fakturazioa daukagu. Eta zeintzu dira gure produktuak? Historikoki gure historian zehar mota ezberdinetako merkatu eta arlo ezberdinetarako piezak ekoiztu ditugu. Ekoiztu ditugu balore zaintzarako
tresnetarako zenbait pieza, baita ere mai tresnetarako, adibidez plantxak, ordenagailurako osagaiak, ploterrak, eta arlo eta gai ezberdinetarako piezak izan dira. Eta 2000 urtetik 2006 urtera, Europa mailan aurrera eraman zen eta gaur egun martxan dagoen proiektu interesgarri baten parte hartu genuen, hau da partikula azeleragailuaren proiektuan, Ginebran, Cerren, eta proiektu honetako milioika pieza ekoiztu genituen. Gure piezak, azeleragailu horren tunela edo osatzen duten piezak dira. Hemen erdian doazen piezak. Bi hornitzaile izan ginen, Europa mailan, italiar batzuk eta gu. Eta proiektu interesgarri izan zen, eta baita ere, beste merkatu arlo baterako proiektua. Hala ere, esan genezake gaur egun, eleiko produktuak batez be, edo bere osotasunean automobilgintzako merkatura bideratuta daudela, kotxietara. Eta kotxean zentratuta, hor bai, kotxeko sistema ezberdinetarako piezak ekoizten ditugu. Ateak ixteko piezak, batzuk metal utzarekin, beste batzuk metala eta gai moldaketa, plastiko gai moldaketarekin, jarlekuetarako piezak, karrozeria, segurtasun uhalak, balastak edo frenoak, frenoen plaketak, transmisiorako piezak eta baita ere konexio sistema eta brida motako piezak. Hemen ikusten dugun bezala, hauek atietan erabiltzen diren piezak, jarlekuetarako pieza mota ezberdinak, kasu honetan gehienak metala, bakarri metalezkoak, baita ere txasisen doazen piezak, hemen konexio sistemetarako edo bridak, ezaguna godan bezala brida piezak, plaketak edo balastak, frenoetan doazenak, zinturoi uhalean doazen piezak, hemengo piezak ikusten dituzuen bezala, badaukate metalezko partea eta gero plastikozko gai moldaketa. Kasu batzuetan plastikoarekin metalezko pieza guztia estaltzen da ere. Eta gure bezeroei begira, guk esaten duguna da, guk kasu gehienetan tier bi gara, tier bi termino bezala erabiltzen duguna da, hau da, bigarren mailako hornitzailea gara. Kasu gehienetan ez gara kotxe ekoizleen hornitzaile zuzenak, baizik eta bigarren mailakoak. Baina, kasu gutxi batzuetan edo batzuetan gertatzen zaigu, zuzenean, kotxe ekoizleekin lan egiteko aukera aukitzen dugula. Adibidez, Daimler edo Mercedes, Renault Nissanekin eta horrelako kasu puntual batzuetan. Hala ere, esan bezala, gehienetan, bigarren mailako hornitzailea gara eta gure bezeroak Brose, Kicker, Uxin, Benteler, GKN, Seltzer, ZF, Bosch eta abar luze bat dira. Eta, zein da gure balioa? Alde batetik, esperientzia luzea daukagu. Ia 60 urteko esperientzia daukagu ebaketa zehatzea, gai moldaketa, plastiko gai moldaketan ere esperientzia luze eta zabala daukagu. Prentzak, ekoizpenerako, estampaziorako erabiltzen diren prentzak tamaina ezberdin eta aukera zabala daukagu, 320 tonatik 1.200 tonara arte, plastiko injektorak ere ditugu, artezketa makinak, tratamentu teknikoak, mekanizazioa eta baita ere trokel ekoizpena. Beraz, nolabait produktu amaitu bat, kalitatezko produktu amaitu bat bermatzeko teknologia, ezagutza eta esperientzia ditugu. Eta, nik esango nuke azkar batean hau dala elai, hau da gure enpresa, hau da gure talde industriala. Gaurko gaiari helduta, sarrera edo azalpen txikitxo baita ere egin dut gure lan hizkuntzaren nondik norakoak eta historia laburki azaltzeko. Gure enpresako lan hizkuntza gaur egun euskera da, elai euskalduna da,
eta egoera honen abia puntua 1982an dago. 1982an enpresa eta langileen artean erabaki bat hartu zen, eta erabaki hori izan zen euskaldundu eta euskara plana abian jartzea. Garai hortan 150 langile inguruk osatzen genuen osatzen zuten, ni oraindik ere ez nengoenan, enpresan, eta hauetarik 35 inguruak ez zekien euskeraz. Bestalde, alfabetatuak 10% baino gutxiago ziren, eta hortaz gain, laneko kontuetan euskeraz idazteko, irakurtzeko eta aritzeko gai zirenak 2% inguru ziren. Jende gehienak gaztelerazko ikasketak zituen eginak eta esperientzia guztia gazteleraz zuen. Baina, errealitatea hori izan da ere, laien euskeraz lan egiteko nahi bat zegoen, nahi eta gogo bat zegoen, eta nahi horretan enpresako langileak eta enpresa berak bat egin zuten eta adostasun batera heldu ziren. Euskalduntzeko, esan dudan bezala, erabaki hortan. Erabaki hori izan zen Euskalduntze plana abian jartzeko abia puntua edo hasiera. Eta hor hartu zen erabakia da nolabait berme bat egon behar zela proiektu hau edo indarrekin hasten zela eta beharrezkoa zela langilego guztiari zabaltzea eta langilego guztiaren artean erabaki hau hartzea. Euskalduntza planarekin aurrera egin edo ez. Ausarta izan zen, asanblada batetara eraman zen erabakia, eta asanblada horretan emaitza izan zen 90%tik gora, langileen 90%tik gora, plana onartu zuela, helburua onartu zuela, eta planarekin, plana onartu zuela. Nahiz eta gero agian batzuk ez zuten bat egin eta ez ziren euskaldun. Beraz, hortik abiatuta, 1982tik 1986ra nolabait euskalduntze prozesua abiatu zen. Euskarazko klaseak, alfabetizazio prozesuak, oinarria jartzea, ezagutza, hizkuntzaren ezagutza garatu zen. 1986tik 1988ra hasi ginen sistematizazio bidean. Hau da, nolabait hizkuntza euskera gure sisteman txertatzen. 1988tik 2002ra eman genuen urratsa izan zen euskera batzordea sortu ginoen, batzorde iraunkor bat sortu ginoen, hilabetero biltzen zena, eta batzorde hori sortzeaz gain hasi ginen prozedura batzuk ezartzen. Hau da, hizkuntzaren ikuspegitik gauza batzuk nola egin behar ziren erabakitzen, idatziz jasotzen eta ezartzen. 2007tik 2011ra kudeaketa sistema, enpresaren kudeaketa sistema orokorrean euskara txertatu zen, kalitatea zegoen, aurretik, prebentzioa zegoen, ingurumena zegoen, eta hemen urratz berri bat eman genuen, eta euskara ere gure kudeaketa sisteman txertatu genuen. Eta 2013an Euskalduntze planaren Euskalduntzen planari itxiera eman genien. Zein izan da urte edo zein izan zen, hasieratik, 1982tik euskara plana itxi arte 2014ra euskarak izan zuen bilakara. 1992an langileen edo pertsona, lai esaten ginen pertsona 74 elebiduna zen. 34ak ez zekien euskeraz eta 2ak gorra zen. Guk beti ere, laien beti izan dira langile gor batzuk, eta 2ak gorra zen. Aldiz, 2014an 97 elebiduna zen,
ezekien portzentaia kopurua oso bajoa zen, ehuneko ezen batera heltzen, eta gorrak hor jarraitzen zuten, baita ere beraien hizkuntzekin eta hizkuntzarekin eta beraien eskubideekin. Dokumentazioari dagokienean berriz, 1982an geneukan dokumentazioaren ehuneko 85 gaztelera utzean zegoen. Eta bakarrik ehuneko 5 elebietan zegoen. Eta 2014an aldiz, ehuneko 85 euskera zegoen, eta ehuneko 5 bakarrik zegoen elebietan. Behin eta plana itxi ginoan nien, 2013an, nolabait konturatu ginean fase berri baten sartzen ginela, ez geneukala nolabait elain euskeraz lan egiten zela, elai euskaldun batean geundela, eta dagoeneko ez geneukala beharrik hilabeterako jarraipena egiteko, edo horrelako lanketa berezi bat egiteko horra heltzeko. Baina, aldi berean baita ere, beste edozein sistemarekin bezala, konturatu ginean baita ere gutxieneko jarraipen bat egin beharra zegoela. Eta sortu ginean euskera taldea. Euskera talde honen zeregina zen, adierazleen kontrola, hau da zenbait adierazleen kontrola egitea, jarraipena egitea, eta helburuak markatzen ginoan edo geneuzkan helburuak betetzen zirela bermatzea eta horren jarraipena egitea. Eta liberean, urtez urte, lan plan bat zehaztea, urratzak ematen jarraitzeko, eta baita ere, lortu ginoan maila hori mantentzen laguntzeko. Eta 2000 horrela jarraitu dugu, 2013 urtetik aurrera, eta 2023an urratz berri bat eman ginen. 2023an kontu ikuskaritza euskeraz egin genuen, ez bakarrik ikuskaritza prozesua, baizik eta baita ere kontuen txostena eta memoria ere euskeraz sortu genituen, eta azkenengo pausu bezala kontuak euskeraz erregistratu genituen merkataritza erregistroa. Eta nondik nora heldu ginean pauso hau ematera. Aipatu dudan bezala, 2013rako euskeraz lehen euskerlan egiten ginoen, nik esango nuke 2010etik aurrera kudeaketa organo gehienetan euskeraz edo guztietan euskeraz aritzen ginela, eta baita ere administrazio kontseiluan. Eta 2012an Elaiko administrazio kontseiluko aktak euskeraz jasotzen zirenez, pentsatu ginean baita ere erregistroa eraman beharreko akta, kontuen onarpen akta, euskeraz jasotzea eta erregistroa euskeraz eramatea. Merkataritza erregistroan kontsulta egin genuen, eta orduan aipatu ziguten nolabait onartzen zutela gure eskaera, eskubide guztiak geneukala euskeraz akta hau euskeraz erregistratzeko, baina ez zegoela euskerasekien erregistratzailerik, ondorioz beraiek akta itzuliko zutela eta erregistratzaileak gaztelerazko akta sinatuko zuela. Guk egoera horretan ez genuen aurrerapauso hori ez ematea erabaki genuen, azken finean erregistratuta geldituko zen akta ez zelako gure akta, baizik eta horren itzulpen bat izango zelako. Eta atzeren ginuan eta erabaki ginuan egiten genuen bezala jarraitzea. Baina urte batzuk aurrerago, beranduago, lege aldaketa bat egon zen, eta lege aldaketa horren arabera erregistroa ezen bakarrik kontuen onarpen akta eraman behar, baizik eta administrazio kontseiluaren akta guztiak erregistrora eraman behar ziren. Orduan berriz ere, gaia mahai gaineratu zen, eta erabaki ginoan gure aktak euskeraz jasotzen genituenez, euskeraz erregistratzen saiatuko ginen. Pausua eman genuen eta erregistroak onartu zigun. Eta nola ez, orduan hurrengo urratza ematea ere bururatu zitzaigun, eta hurrengo urratza zen gure kontuak euskeraz auditatzea. Deloitterekin hitz egin genuen, Deloitte da gure auditoria zerbitzua ematen digun enpresa,
Deloitek beraldetik borondate guztia azaldu zuen, baina baita ere azaldu zigun beraiek ez zeudela prest horrelako prozesu bat, ez zuketela jendea, ez zuketela pertsonak prest horrelako prozesu bat euskaraz egiteko. Eta, nolabait erronka bezala hartzen zutela gure eskaera, gure nahi hori, denbora bat emateko eta beraiek prestatzen joango zirela. Eta horrela, 2023ko urte hasieran, Deloitek azaldu zigun beraien aldetik ja prestatuta zeudela, zeuzkatela pertsona prozesu hori euskaraz egiteko, eta 2022ko kontuak euskaraz ikuskatu genituen edo auditatu genituen. Horrek esan nahi du, txostena eta memoria euskaraz egin genituela, ondoren txosten eta memoria hori administrazio kontseiluan aurkeztu zela euskara utzean, bere onarpenerako, eta ondoren bazkideen batzarrean, eta azkenik 2023ko ekainaren 22an merkataritza erregistroan aurkeztu, eta merkataritza erregistroa erantzun zigun, esanez, onartzen zutela, kontuak onartzen zituztela. Beraz, urratz garrantzitsu bat eman genuen, bereziki euskara utzean erregistratu genuelako, eta baita ere prozesu guztia euskaraz egin genuelako. Hau da, txostena eta memoria euskaraz sortu genituelako ere. Ikasitakoak, konstantziak bere emaitzak ekartzen dituela, eta euskararekin beharrezkoa izan dela. Gure euskalduntze prozesu guztian hori bai izan da ikasgai bat, konstantzia, pazientzia, konstantzia. Pazientzia eta konstantzia, alde batetik pazientzia izan behar da, pausoka joan behar delako, baina baita ere konstantzia egon behar da. Eta, hurrengo erronka bezala ditugunak, alde batetik legez bete beharreko zenbait dokumentazio oraindik ere gazteleraz egiten ditugula, potereak, eskriturak eta horrelakoak, gehienak notaritzarekin lotutakoak. Bestalde, euskararekiko atxikimentua ere indartu beharra daukagula edo ikusi dugu edo sentitu dugu azkenengo urtietan, nolabait gazteleraren indartze pixka bat edo somatu dugu, eta hor berriz ere nolabait atxikimentu hori indartu beharra daukagula, eta azkenik digitalizazio eta adimen artifiziala artifizialeko tresnak euskaraz bermatu beharra dagoela, eta nolabait guk ere horiek euskaraz integratu behar ditugula, gaur egun gauden egoeran jarraitzeko. Eta laburki, zaitu laburtzen behintzat, luzakun da, baina laburtzen bai zer garen, nortzu garen, eta baita ere euskalduntze prozesuan zein izan den gure ibilbidea. Eskerrik asko, Kristina, interesgarri izan, entzutea eta ikustea. Hemen guk galdera batzuk okurtu zaizkiu eta nik botako izkitzut eta... Oso, no? Erantzuten saiatuko naiz. Nik aurkezpen ikusita gero ez dakit da galdera bat da zergatik hartu du da erabaki hau, ezta? Eta uste dut izan dela prozesu baten emaitza azkenean, prozesuan aurrera jarraitzea eta erronkak, beti erronka bilatzen egizeate orduan, hau izan dela beste erronka bat, ezta? Bai, hori da. Guretako oso prozesu naturala izan da, ezta? Esan duten, gu 1992an abiatu ginenetik, urratz ezberdinak emoten junga, euskaldundu arte. Eta horre euskaldunduta gendela eta euskara lan egiten genuela 2013an konturatu ginen, eta horrela izan zen, konturatu ginen, baina guk dagoeneko euskara lan egiten dut, orduan, aldatu ginuan gure egiteko erak, hizkuntzarekiko gure egiteko erak, baina euskara lan egiten ginuan be, zenbait gauzak jarraitzen zuten gazteleraz egoten, zenbait dokumentazio, eta zenbait egintza ere gazteleraz egiten jarraitzen genuen. Orduan, hor pausak ematen jarraitu ditugu, eta momentu batean aldu gara pausa hau ematera. Guretako izan da,
oso era naturalean eta urratz bat gehiago bezala. Bai. Eta urteko kontuak euskera ziteak, abantaiak o desabantaiak eukiko zituen? Bai. Ez dakit abantaiak ez dakit izan dituen. Onurak bai, guretako onurak bai, eta ez bakarrik guretako, ez nik uste dut enpresa euskeraz lan egiten saiatzen nahi gazen enpresentzako onurak ere euki ditzuala, ezta. Guretako onura nagusia izan da, nolabait prozesu hau euskeraz gauzatzera, prozesu guztian zehar erabili den hizkuntza ere euskera izan dela. Kontuen auditoritza prozesua lehen gazteleraz egiten zenean, prozesu horretan lantegiko pertsona asko parte hartzen dabe, eta prozesu guztia gazteleraz egitera, pertsonaiek gazteleraz egitera behartuta zeuden. Baita ere, administrazio organoak eta bazkideen batzarrak. Dena gazteleraz egotera, gazteleraz egin behar zuten. Eta aldiz, euskeraz gauzatzera prozesu guztia horrek bermatu dau euskeraz lanean jarraitzea eta euskeraz lan egin ahal izatea baita ere. Hori izan da guretako onura nabarmenena, euskera gehiago egin dugula lanean. Desabantaila, nik bai esango nuke, desabantailan kasuan bai esango nuke desabantailatxo bat euki dugula. Eta hori izan da, lehenak izan garela. Eta lehenak izatea, beti bezala, bere desabantaila daukala. Ez egoen esperientziarik, Deloitek ez eukan esperientziarik, kontsultatu genuen inguruan eta euskarako zerbitzen presetan eta ez da ere ez egoen horrelako esperientziarik, eta bai eskatu dozku esfortzu eta dedikazio berezi bat. Bai txostena eta memoria sortzeko orduan, baina gero baita ere, horiek ulertzeko orduan baita ere, ze gu ere ez geunden ohituta dokumentu horiek eta informazio hori euskeraz irakurtzera. Orduan, hori bai izan da, nolabait esfortzu berezi bat eskatu dozkuna. Hori lehenengo urtean, zeia aurten, euskeraz barkatu. Euskeraz egin ditugu berriz ere, eta baina ez dugu hori da. Ja geneukan iazko adibidea eta errez batean egin dugu. Eta hor, prozesu hortan aurkitu zuten zailtasunik handina edo? Bai, zailtasuntxo batzuk euki ditugu. Nik esango nuke igual bi izan diela nagusiak. Eta aurkezpenean azaldu dut. Lehenengoa izan zen, erregistroa. Erregistroan ezin izatea kontuak edo bere egunean administrazio kontseiluko aktak erregistratzea. Aipatu duten bezala, prozesu hau nolabait esateko 2012an abiatu zen, laien administrazio kontseiluko organoan euskeraz hitz egiten zen, bileretan, eta aktak ere euskeraz jasotzen ziren. Baina akta bat ezik, eta erregistrora zijoan akta, kontuen onarpen akta. Alde batetik, legezkoa izatera, errespetu puntu bat ematen zigulako eta erderaz egiten genuen, eta beste alde batetik, ez genekielako ere euskeraz erregistratzea izagoela. Saiakera bat egin genuen, edo kontsulta bat egin genuen, eta lehen aipatu dudan bezala, erregistroaren erantzuna izan zen, ez zirela gai euskeraz sinatzeko, onartzeko aktak, eta beraz, itzulpen egin behar zutela, eta hori izango zela erregistratuta gelditzen zen akta. Beraz, lehenengo oztopo handiena hori izan zen, erregistroa, eta gero bigarrena izan zen, auditoria prozesua euskeraz egiteko edo euskeraz egitezela bermatzeko, zerbitzurik ez geneukala. Ez egoen zer horrelako enpresarik gaituta prozesu hori euskeraz egiteko. Gure kasuan betik egiten genituen auditoria prozesuak Deloiterekin eta Deloitek ez zeukan gaitasun hori. Horrek izan die oztopo, horkitzu ditugun oztopo handienak eta handiak izan dira. Eta berez, 2012tik 2023 arte luzetu dute gure nahi hori eta behar hori, ezta? Azkenean lortu zuen. Azkenean lortu du, lortu du eta oso posi gare, bai. Gero,
Ze interes taldek edo norbetek eskertu dizue zuen Euskalduntzen plan honen aurrera pauso hau edo? Bueno, nik hola zuzenean agian eskertu, pues ez dakit ez nuke esango inoak eskertu digula hola zuzenean, batez beguk eskertu du, elain lan egiten dugunok, lan egiten dugun pertsonak, eta agian badago beste talde bat edo kolektibo bat ere nik esango nuke eskertu duena, ezta? Eta hori da, esker lan egiten saiatzen nahi dien enpresa multzo talde garrantzitsu bat egon badagola, eta etengabe urratsak eta pausuak ematen nahi diena. Kolektibo honentzako, eta hor gu ere bagaude, ate berri bat zabaldu da, urratz berri bat eman da, ate berri bat zabaldu da, eta aukera berri bat zabaldu da. Eta, nik uste agian talde hori dela benetan eskertzen duena. Eredu bezala? Bai, eta hori esan dugun da lehen, lehenengoa gehiago kostatzen zaio, atzetik datorrena, errezagoa dauka ez da, eta kasu honetan horrela da ere. Enpresetako zenbat pertsonek hartu dute parte? Auditoria prozesua? Pertsona askok hartzen dute parte, auditoria prozesu bat hasten da urtea itxi baino hilabete batzuk lehenago hasten da, eta hasten da biltegien ikuskaritza egiten, inventarioarena, estokarena, eta beraz parte hartzen dute biltegiko langileak, parte hartzen dute produkzio prozesua kontrolatzen duten langile eta arduradun batzuk, finantza arloko langileak, administrazio kontseiluak baita ere, beraz, parte hartzea enpresako pertsonen parte hartzea nahiko zabala da. Kontu ikuskaritzatik jende gehiago edo gutxiago normalean baino? Ez, berdinak, ez, bai, ez, kontu ikuskaritzatik esan egon, maila hortan esen pertsona gehiago ziren etorri ikuskaritza egitera, bai etorri ziren esan euskaldunak. Eta euskaldunak eta gaituak, gainera gaitasun batzuekin ja prozesu hau euskeraz egiteko, bai terminologia aldetik, eta bar. Eta gero, bai, gure aldetik agian, bai egon zen dedikazio berezi bat, esan duten bezala, lehen aldia zen euskeraz egiten zuena, Deloittentzako ere, eta gero, txosten honek konplexuak dira. Hizkuntza, erabiltzen den hizkuntza ere, terminoak eta bar, teknikoak dira eta bar, eta konplexotasun bat zeukan, eta gure administrazio kontseiluko kide batek, legedian eta adituan kide batek, laguntza berezi bat eman zen prozesuan, ordu asko dedikauzotzen, eta lan asko egin zeban Deloitterekin batera, nolabait prozesu guzti hau egiteko. Terminologia aipatu zela, nik etxeak egin guet pixkat, hor ekonomisten elkarteak, eta zuen iztegi bat, eta kontabilidadeko terminoak eta euskeratzeko tabla, eta jakinek aber erabili dezuten edo? Ez dakit zehazki hori erabili dugu. Baina erabiltzen ditugu gure intranetean, gure legune, deitzen digun intranetean, linka daukagu eta badude iztegi ezberdin desente terminologiari dagokionean, bai ekonomia arloan, baina baita ere industria arloan baita ere, eta guzti horiek eskuragarri dauzkagu eta bai, hortik elikatzen gara, eta horren laguntza izaten dugu, eta ez dakit, baina galdetuko zehazki ez zuen iztegi erabilidan, eta baita ere begiratu mundotea hori hor linketan daukagu, interesgarria, bai. Orain prozesua ja behin egin da, bigarrengo aldiz. Aurreneko aldian, eukizten duten zeo zer berriz ez dezutena egin bigarren aldi honetan, akatsak edo? Desberdin ingo zenutela, egin dezutela? Bai, horreinik ez gara konturatu. Bigarren aldi izan da eta agian akatzen bat daukagu, baina baldin daukagu ere ondio ez gara konturatu behintzat. Bai egia da, iaz egin genuenean,
asko zentratu ginen txostena, memoria, hori euskeraz egiten, ezta? Eta alde batera utzi genituen agian beste inguruan edo horrekin egin beharreko edo bete beharreko beste dokumento batzuk eta nolabait ahaztuta utzi genituen eta horrek gazteleraz egin genituen, utzi genituen. Eta horrekin bai konturatu gara urten, eta aurten hasi garena baita ere dokumentu horiek, esaten zen karta manifestaziones, eta horrelako bestelako dokumentu horiek euskeratzen. Orduan, hori egiteke gelditu zitzaigun eta bai, akats bat izan zen bere osotasunean prozesu guzti hori euskeraz egiteko. Baina, ja hortan gaude eta horten euskeraz. Jardunaldi hau eta gero enpresan batek ikusten bagaitu eta ze gomendatuko zenioke animatzeko egiteko zuen prozesu antzeko hau? Bai, hor euskalduntze bidean enpresa asko dare, eta nik esango nieken lehena da posible dela. Alde batetik gaur egun erregistroak ja onartzen duelako, beraz hori irekita dago, eta beste alde, gaitasuna daukaten zerbitzu enpresak ere, auditoria enpresak ere, badaudelako. Beraz, horrela erabakitzen duenak egin dezake, posible da, eta ateak zabalik daude. Nik eskatuko nukeena da egitea, ze ateak zabaltzen direnean, gero ez badira erabiltzen, azkenean batzutan berriz ere ixten dira, ezta? Orduan, bai, mezutxo hori bai, posible da, egin daiteke, edo zein laguntza edo behar da, nahi baute hor gaude. Baina, nire gehiago da, eskaera bat, egin dezatela, egin daigun, eta erabili daigun daukagun eskubide eta aukera hau. Eta hori esan da, eta mezutxo hori bialdu ondoren, bai beste gauza batekin bai konturatu ginelagu prozesuan, eta da, sarritzan lehen esan duten bezala, hemen sortzen diren dokumentuak, txostena eta memoria, irakurtzeko astunak dira, eta lenguaia ulertzeko ere ez da izaten erreza. Guk egiaz, euskeraz egitea erabaki ginuanean, baita hartu genuen erabakia da, hizkera ahalik eta ulergarriena izan behar da. Euskerazko dokumentua ulertu behar da, eta hortarako euskera sortu behar da. Zeren itzulpen askotan gertatzen zaiguna da, ez direla ulertzen. Horren, indar asko jarginuan hortan, ordu asko, buelta asko, irakurketa asko, zuzenketa asko egin zen, eta nik hori bai gomendatuko neban, ze gero bai konturatu ginean, esfortzu horrek eta lan horrek bere emaitza dauzkala, ez da gaur egun eleko kontu txostena eta memoria ulergarriak dira, eta nik esango nuke, nik azken ongariz irakurrenan esan dugu, ondo, ia erderazkoa bezain ondo edo hobeto ulertzen da, txosten hau. Orduan, hor bai indarra jartzea, ez egitea txosten bat ulertzen ez dena, baizik eta ariketa ulergarriena egitea. Kontutan hartuta, terminologia berez, ez dala errexena. Oain, Euskara Planan ze asebetetze maila daukazue gaur egun? Guk ez daukagu Euskara Planik, laburki esateko. Euskara lan egiten dugu, elai euskaldun batean lan egiten dugu, eta plana abian ez daukagu. Hori itxeginean 2013an. Zer egiten dugu? Beste sistema batzukin bezala, kalitatearekin egiten den bezala, ingurumenarekin egiten den bezala, beste sistema batzuekin egiten den bezala egiten duguna jarraipena. Jarraipena bermatzeko alde batetik lortu dugun maila hori mantentzen dela, eta beste alde batetik baita ere sortzen diren erronka berriei nola aurre egin aztertzeko eta erabakitzeko. Hortarako daukagu euskara talde bat, urtean behin biltzen den euskara talde bat, eta euskara arduradun bat. Eta euskara talde horretan daukaguna da, horko kide garen edo partaide garen bakoitzak, adierazle batzu dauzkagu, adierazle horien jarraipena egiteko ardura daukagu, eta urtean behin adierazle horien deskargoa egiten dugu euskara taldean, jarraipena egiten dugu,
horren balorazioa, azterketa eta balorazioa egiten dugu, eta horren arabera, urterako ekintza plan bat zehazten dugu. Beste, sistema batzuekin egiten dugun bezala. Eta adibide bezala, hor daukagun, orain mahai gainean daukagun erronka handi bat, eta gai berri bada digitalizazioarena, ezta? Agian, berez ez da horren berria, urte batzuk badaramagu, baina azkenengo urte hauetan asko askartzen nahi da digitalizazio prozesu guztia, eta horrek nolako eragina eduki dezaken eta daukan kontutan hartuta, gure urteko lan plangintzan pisu asko daukan gai bat, asko lantzen ari garen gai bada. Oain, txoritxo batek esan dugu, Alemanian erositako makinen software guztia euskeraz datorrela. Bai, hori... Txoritxo horrek leku askotan esan da, porque hori askotan aipatzen duzkue. Bai, gure makinak berez, gure ekoizpenerako erabiltzen ditugun ebaketa zehatzeko makinak suitzarrak die, Suizan da Alemanian ekoizten die, eta lehen, alemanez, inglesez, eta guk eskatuta, gazteleraz ere etortzen ziren, ezta? Baina, gure euskalduntze planaren barruan, eman ginoan pauso bat baita ere izan zen, erosketa baldintzetan hizkuntza irizpideak ere txertatzea. Hori orain dela urte asko egin genituen, eta hortik abiatuta, gure erosketa negoziaketetan, puntu hori ere txertatzen genuen, eta txertatzen dugu. Zer gertatzen da? Zuk esan duzun bezala, kasu askotan lortzen dugula, bai? Lortzen dugu gure makinak euskeraz etortzea jatorritik, erosketetan horrela negoziatzea lortu dugulako, eta CNFak, aginte panelak, eta dena euskeraz dago, baina beste kasu batzuetan, ez dugu lortzen. Gure hornitzailea, batzuetan gu baina handiagoak eta indartsuagoak ere badira, eta ez dugu lortzen. Eta kasu horretan, egiten duguna da, horren jarraipena egiten dugu euskera talde horretan, ze makina berri daukagun eta gazteleraz dagoen edo ez, eta egiten dituguna da epeak zehaztu eta epe horietan itzulpenak egin. Batzutan, barruan egiten dugu, barruko baliabidekin hori ere ikasi dugu, guk itzultzen, eta gero makinetan softwareak itzultzen, eta beste batzuetan, gu gai ez garenean, kanpean egiten dugu, ordaintzen dugu, eta kanpoan egiten dugu. Eta aipatzen duzu makinak, eta egia da, gure euskalduntze prozesu hortan, fase batean pisu berezia eduki zebela makinak euskalduntzea, ezta? Baina gaur egun lehen aipatueten hildotik digitalizazioak dauka pisu handia. Eta hor, arazoa dauzkagu, gure hornitzaileak kasu askotan gu baina handiagoak direla, Microsoft eta bar bezala, eta batzutan ez dugulako lortzen tresna digital horiek euskeraz egotea, eta horren adibide bat, izan ginean oindala urte batzuk, RPA aldatu genuen, RPA da enpresetan prozesu ezberdinak eta batez produzio prozesuak kudeatzeko erabiltzen den tresna digitala, RP berria ezarri behar genuen, eta ez zegoen aukerarik euskeraz lortzeko. Beraz, itzulpena egin behar izan genuen, eta itzulpena ordaindu behar izan genuen, eta garesti ordaindu behar izan genuen, 60.000 euro ordaindu genituen makinaren, softwarearen itzulpena egiteko. Beraz, makina batzuk euskeraz datoz, beste batzuk itzultzen ditugu. Barruan, kanpoan, aldugun bezala, esfortzuarekin, inbertzioarekin, baina bai, itzultzen ditugu. Baina bermatzen dugu makinak euskeraz egotea. Eta Mexiko eta Txinako plantetan zein dira hizkuntza irizpideak? Bai, hor, egia da, 2000 urtean Mexikoko planta sortu ginean, kezka hori sortu jakula, ezta? Orain, hasiko gara gazteleraz hitz egiten, gero ez dala izan gaztelera, baizik eta mexikarra, baina, gazteleraz hitz egiten hasiko gara, eta gian, kutsatuko gara, kontakiatuko gara, birusa moduan, Eta, hor, hausnarketatxo bat inginuan, eta hausnarketa horren ondorioa bai izan zen, azken finean,
egunerokoan hornitzaile, bezero eta beste administrazioarekin ere gertatzen zagoen bezala, Mexikorekin ere geneuzkan harreman horietan gazteleraz egin beharko genukela, baina gure ohitura sendoa izanik, ez zeukala zertan horrek eragin, benetan egunerokotasunean. Eta baita ere hartu genuen erabaki bat izan zen, printzipioz herrialde bakoitzeko hizkuntza lehentasuna izango zuela eta bermatuko genuela, eta gero elkarlanerako hizkuntza amankomuna inglesa izango zela. Hori horrela da askotan, sarritan inglesa erabiltzen dugu, adibidez txinarekin beti inglesa erabiltzen dugu. Gutxi batzuk, txinatar pixkat ere ikasi dute, gutxi batzuk, nik ez nahi gaia izan labitzetik garatago ikasteko. Eta Mexikorekin aldiz, gehienetan gaztelera erabiltzen dugu, baina ez du eragiten, momentuz behintzat, eta urte asko daramatzago elkarrekin lan egiten, ez dugu somatzen eragin berezi daukanik, gure ohituraia oso errotuta dagolako, eta nahiz eta mexikar batekin bileran egon, buelta ematen duzunean, ondokari euskaraz hitz egiten diozulako, eta hori oso barneratuta daukagulako baita ere, ez? Beraz, naturaltasun guztiarekin, edozein bezerorekin edo hornitzailearekin bezala, kudeatzen ditugu hizkuntzak. Bai dena gisa da, guk mexikarriz batzuia erabiltzen ditugula batutan, eta beraiek euskerazko hitz batzuk ere erabiltzen dituztela, eta elkarra darra jotzen dugula, gai horiekin eta horrelako hitz batzuekin. Baina, naturaltasun guztiakin eta bestelako eragin gabe. Oso ondo, nahi kasua ausentirara iruditzait eta nik uste klabe eman dizula konstantzia eta pazientzia. Bai. Eta ez etxi, hori diala klabeak jarraitzeko. Bai, nire ustez lehen klabea da erabaki hartzea. Eta erabaki hartzea euskeraz lan egiteko. Kasu askotan hartzen den erabakia da euskalduntze prozesu baten sartzea, baina bi hizkuntzak bermatzen, ezta? Eta hor bideak muga badauka eta nolabait esateko tope batera heltzen da, non derrigorrezkoa den saltoa ematea eta hizkuntza bakar batera pasatzea. Bestela, esfortzu gehiegi eskatzen du, indar gehiegi eskatzen du, eta baita ere gaztelerak indar gehiago dauka, eta balantza beti ere gaztelerara jotzen da. Beraz, nik esango nuke lehengakoa dela euskeraz lan egiteko erabakia hartzea. Eta gero bai, pazientzia handia eta konstantzia handia baita ere, eta animo handia behar da. Bai. Itxi baino lehen hori galderan badagoen, ikusiko dugu. Bai. Bueno, eskerrik asko eta zorionak, Kristina. Nik ezautzen duen kasua, ez dago asko harritu, baina, belaunaldi aldaketak direla eta aipatu dezu nola 92an planak edesi zinetenean zein zen egoera, elebidunen kopurua, alfabetatu datola. Gaur egungo realitatea ikusita ez dezu somatzen pixkat alderantzizko bidea edo hartzen ari gala. Hau da, unibertsitatetik, lanbide heziketatik datozen gazteak, gero eta euskaldun dago, alfabetatu dago, baina gero beraiek ere beraien bizitzan eta enpresetan askotan aipatzen dezue talentuak ies egiten digula. Da esaten dizute, zertarko ikasiko kontabilidade euskeraz gero erderaz eman barbilin badet. Edo atzerrira juteko gogoak, ez dakit, espriren peka bajazo dezakezu, eta juntzaitezke ez dakit nora, eta itzuli ez, dezu, karo, pertsona hori euskalduna da izatez, eta nora baitera juten egia bere bizitza profesionala beste modu batera egiteko. Horrik ikusten dezu horrek traba bat sortzen dizuela, edo gauzak aldatu diela zentzu hortan, onerako eta txarrerako, Bai, galdera ezberdinak ulertzen ditu da, ezta? Adibidez, guretako oraindik ere gaur egun ere, nik esango nuke euskeraz lan egitea oztopo txiki bat badala pertsonak kontratatzeko orduan. Eskaintza
murritzagoa da, naiz eta orain dela urte asko baino, osea, 92 baino asko zabalagoa izan, eskaintza murritzagoa da. Eta eskaintza murritzagoa da, kasu askotan ez dagoelako ezagutza. Ze kasu askotan, gaur egun jendea euskaraz ikasi du, eta unibertsitatean ere euskaraz ikasi du. Baina ondoren, bere esperientzia laboral guztia gaztelerazkoa izan da. Eta jendea ez dago prestatuta euskaraz lan egiteko, eta gainera pixka kukildu egiten da, edo horrek kasu batzuetan bai, pertsona batzuk atzera egitea eragin du. Horren, maila hortan, nik esango nuke, oztopo bat izan dela eta izaten jarraitzen dela, baina ez, hori, esan dutena, gehien bat, bidea etentzen dalako, euskararen bidea etentzen dalako, amaitzen dalako, behin eta karrera amaieran. Horren, gazteleraz hitz egitera, salto ematen da, lan egitera, eta hor euskarazko habilidade edo trebetasun hori galtzen da, eta hor zailtasun badago. Hori alde batetik, eta gero beste alde batetik, bai da egia, azkenengo belaunaldiak, belaunaldietan somatzen duguna da gehienak euskaldunak direla, alfabetatua direla edo asko, datozen asko, alfabetatua direla, euskaldunak direla, baina gaztelerarako joera handia dagoela, eta guk egia esan asko lotzen dugu arlo digitalarekin, arlo digitalak daukan eraginarekin. Nik esango nuke gehiago, geroz eta gehiago guk barruan ere somatzen dugu, eta gaina somatzen dugu, agian ez gaztelera utzez egiteko tendentzia hori, baina bai, euskera eta gaztelera asko nahazteko, eta hitz bat euskeraz eta lau erderaz esateko, eta euskeraz gaudelakoan ia gazteleraz berba egiten gaudela, eta hori bai somatzen dugu, eta hortik lehen aipatu duguna, pixkatxoat oinari gara aurtengo ekitaldian, egingo duguna plan berezi bat indartzeko, eta pixka konturatzeko galera horren, gaitasun eta euskara maila galera horretaz konturatzeko. Takit, erantzun dutzuten, zure... Bai, bale. Terminologiaren aipatu duzu, eta askotan gerratzen dena da, esate baterako epaitegietan tradizio juridikorik ez dagoela. Eta, karo, esaten dugu, eske oldarraldi judiziala, esatezu, baina koldarraldi nazionalare asko dago, ez? Zueko zu abokatu pilo bat euskalduna eta euskaltzale dienak, esate dizute, ez naiz ausartzen dokumentazioa euskeraz aurkeztera. Eta gero, karo, tradizio falta horrek ere, eta zuek notaritzan da registrotan eta somatuko esan duten, sarritan ambiguotasun handiak daude, zuk hitz bat oso zehatza izan behar dezu, hortako alemanak eta suizarrak eta asko zehatzago dira. Eta guk horixe, esatezu, eske hitz ez da ulertzen eta bi zentzu dauzka. Ez dezu, karo, horrek juridikoki dauzkan ondorio guztiekin, ez nahi, egiten eritzeaten lana da, aipatu ezu administrazioko kontseiluko jurista batek eron duzula, eske hori da bide bakarra. Por bestela, hau kaos bat izango da. Bai, horrela da, eta hori izan gure arrazoia baita ere kontuen onarpenak eta gazteleraz aurkezteko erregistroan, beldurra geneukan, ez? Azkenean terminologia berezia, legez bete beharrekoa, eta horrek ukiltzen zaitxu, eta pixka beti errespetu ematen dutzu, eta guk horrengoan egin duguna da hori, ondo landu, jurista batek lagundu digu, etxean geneukana, daukaguna, familiako kidea, eta ondo landu dugu, baina baita ere hor azpimarratu nahi dut, sarritan gehiago direla gure beldurrak, benetan, gero errealitatean dena baino, hau da, guk konturatu garena da, berez hizkuntzak ez duela muga hori jartzen, muga hori gugan dagoela, gure beldurretan dagoela, baita ere izan ditugun esperientziengatik, noski, hori ez da doainekoa, ez da? Baina gugan dagoela, orduan beldur horiek gainditzen joan behar garela eta pausoak ematen, eta banaka badabe,
guztiok pausoak ematen goazen dinean, pauso gehiago izango dira eta joango da sortzen. Guk enpresa planean hasi ginean, berdina gertatzen zitzaigun baita ere, ez dauka horren serietasunik, baina industria arloko elementu eta osagaiekin, tornilluak, eluiarrekin batera, termino horiek euskaraz ezagutzen ez zirenak ez zeudenak, sortu ziren, torlojuak, baraiak, gaur egun, elaien barruan, naturaltasun guztiarekin erabiltzen dien hitzak die, eta bere egunean hiztegi berezi bat sortu ginen, eleiko hiztegia, termino horiek eluiarrekin lagunduta itzuli ginu zen, batzuk asmatu edana dela, eta horrela bidea egiten jo ginen, eta hemen berdin. Eta beldur horiek ere gainditzen, ez da, daukagun hizkuntza baliogarria da, ematen du, hizkuntzak ez dauka muga hori, eta muga hori gu gainditu behar dugu. Horian editzean. Kaixo, nik ez dizut galderarik egingo. Lehen esan duzu ez dakizula norbaitik eskerrak eman dizkizun, guk hemen ekonomisten elkargo euskara batzordetik behintzat, eta kontabilitate ni bereziki arloko irakaslea naizen ez gero, baina beste usei eta beste aholkularitzak eta beste enpresa talde desberdinak aurkezten ditugu hemen edo ordezkatzen ditugu, eta orduan benetan egin duzuen aurrerapauso horrek nik uste dut balio izango duela gurean ikasle direnentzat eta esan duzun bezala enpresentzat eta guztientzat orduan euskalduntze aurrerapausoen gatik eskerrik asko benetan. Oso ondo, eskerrik asko, zuri ere, zuei ere. Nik ere zorionak eman, erreferente bat zeate, noski, gai honetan, zorionak egin dizuten lanagatik. Nik, terminologia hainbat aldiz aipatu duzu, ez? Eta egin nahiko nukena da, indarrean jarri nolabait leheno aipatu dugun elkargoak egin duen auditoritza hiztegia. Zergatikan, zuk aipatu duzun bezala, arazoa izan duzute eta etxe barruan eman diozute halako soluzio bat, ez? Pentsatu nahi dut, egin dezuten bideo horretatik jende gehiago jarraituko duela. Eta interesgarria litzateke aurrerantzean aurkeztuko dian, egingo dian auditoretzak berme juridiko-administratiboa eukitzeko termino berdinak erabiltzea. Bestela, ez gea elkar ulertuko orduan, beste gabe, nahi dut gonbidatu jendea elkargoaren hiztegia erabiltzea, baldin eta auditoretzak euskaraz egingo dituzte. Biatuko igual txatean zer ez da balik. Nik zorionak eta eskerrik asko. Eskerrik asko zui bai, eta... Horrengo arte. Horrengo arte. Oso ondo.